Kaixo guztioi, bideo honetan 2000ko ekainean agertu zen ereketa bat egingo dugu, indukzio elektromagnetikoarekin zerikusia daukana. Datuak jaso ditugu hemen, azalera 10 cm karratu, esaten digute gure espirak dituela 50 bira, eta eremu magnetiko bat dagoela azalera honekiko perpendikularra dena, hau da, bere vektore normalarekiko paraleloa dena, bat teslakoa. Hortaz, angelua S vektorea eta B vektoren artean 0 gradutakoa izango da. Esaten diguten lehenengo gauza izango da kalkulatzeko indar elektroragile induzitua. Horretarako esaten digute eremua denborarekin linealki gutxitzen dela. Hasieran bat teslakoa dela eta 2 segundutan anulatzen dela. Egingo duen lehenengo gauza izango da fluxu magnetikoa kalkulatu eta gero fluxu magnetikoaren aldaketa ikusiko dugu eta horretarako eremu magnetikoaren adierazpen temporala kalkulatu beharko dugu. Fluxu magnetikoa kalkulatzeko goratu dela B eta S-ren biderkaduraren arteko B eta S-ren arteko biderkadura eskalarra, baina N jartzen dugu ariak espire bat baino gehiago daukarako, bale? Beraz, nola 50 espira dituen, hemen N jarri behar dugu, non N 50 izango den. Biderkadura eskalarrako sinuarekin egiten da, bien arteko angelua 0 denez hau bat balio du, beraz, hau da gure fluxu magnetikoa. Eta dakigunez, aldatuko dena denborarekin ez da izango ez espira kopurua, ez da azalera, baizik eta eremu magnetikoa. Beraz, interestzen zaigu adierazpen hau kalkulatzea. Horretarako joango gara hurrengo adierazpen orokorrera. Vale, nola gure eremu magnetikoa aldatzen den linealki, hau izango da adierazpen orokorra, vale? Eremu bat aldatzen denen linealki, hau da bere adierazpen orokorra. B0 da hasierako balioa, kasunetan dakigu bat teslakoa dela. Eta gero jarri behar dugu, eremuaren aldaketa zati denboraren aldaketa. Eremuaren aldaketa da bukarako eremua, ken hasierako eremua. Bukarako eremua 0 da jartzen duelako anulatu arte, nola anulatzen den 0 izango da, hasieran bat. Eta denbora finala 2 segundu, esaten digulako 2 segundutan anulatzen dela, biken 0. Hau egiten badugu, ematen digu -1 zati 2. Hortaz, eremu magnetikoaren adierazpena lineak txikitzen bada modu honetan izango da bat ken 0,5. Beraz ja, lortu duguna honekin izan da, hau hemen daukaguna izango da, hemen jarrita daukaguna eta ondorioz jarraitu dezakegu Faradayren legearekin indar elektroragilea kalkulatzeko. Kalkulatzen badugu fluxu magnetikoaren derivatua denborarekin, hemen fluxuaren lekuan jartzen dugu, hemen lortu duguna, N eta S denborarekin independienteak direnez ateratzen ditugu kanpora, bai? Eta egin behar dugun deribatu bakarra da eremu magnetikoarena. Egiteko deribatu hori jartzen dugu hemen, hasieran lortu dugun eremu magnetikoaren adierazpena denboraren menpe, eta honen derivatua hau 0 da, eta -0,5ren derivatua da -0,5. Beraz, N balio du 50, baina esala 10 ber -3 dagoelako adierazita metro karratuetan eta ez zentimetro karratuetan, beraz, 10 zentimetro karratu izango dira 10 ber -3 metro karratu, frogatu esazue, eta derivatua balio du -0,5. Egiten dugunean, hau guztien arteko biderkadura, hurrengoa lortzen dugu. Bueno, ematen digu hau, eta egiten duguna da, indar elektroragile induzitua kalkulatzeko, epsilon kalkulatzeko, egin behar dugu honen negatiboa, ezta? Kalkulatu dugulako hau, baina negatiboa falta zaitzaigun. Negatiboa jartzerakoan, hau positibo bihurtzen da, egin dudana da 25,5 bihurtu, 10 ber -2 notazio zientifikoan adierazteko, beraz, indar elektroragile induzitua izango da 2,5 bider 10 ber -2 volt. Egin duguna da, zatitxo hau egin. Orain, bigarrenean eskatzen digute irudikatzeko grafikoki eremu magnetikoa eta indar elektroragile induzitua denboraren funtzioa. Eskatzen digute bigarrenean irudikatzeko grafikoki, bi grafiko hauek egin barritugu, lehenik eta behin errezena, ingo dugu funtzioen grafikoa. Ez dauka inolako menpekotasunik terekin, da beti balio berdina, horregatik berdin dio denbora aurrera joaten badu edo ez, balioa beti berdin izango du. Bale, jartzen dugu hemen, honek balio duela 2,5 bider 10 ber -2, eta hortaz, indar elektroragile induzituaren funtzioa izango da lerro horizontal bat, zergaitik konstantea delako. Bestetik, beste ekuazioa, hau. Kasu honetan bai daukagu hemen bekotasuna, eta izango da ekuazio lineal bat, bale? Lerro bat. Nola menpekotasuna lineala negatiboa dauka, guk badakigu izango dela beherantz doan lerro bat. Gorantz joango zen, hau positiboa izango bazen. Horretaz aparte, goratzen baduzue grafikatzeko ekuazio linealak, I berdin M isa gehi N bezalako ekuazioetan, non N izango den bat eta M izango den -0,5, N honek adierazten digu ordenatuen ardatzean nondik pasatzen den gure zuzena. Kasu honetan, bat zenbakia, jartzen badugu hemen, adibidez,
bat Tesla hori dela, orduan badakigu gure funtzioa puntu horretatik pasatuko dela. Horretaz aparte, minus 0,5 izango da malda, baina beste modu bat jakiteko zelan kalkulatu izaten dira ea noiz ikutuko duen ardatz hau. Ardatz hau ikutzeko B izan behar da 0. Noiz izango da 0? Ba, behitu. Bat minus 0,5 noiz balio du 0, hau berdin 0 egiten badugu, modu osas batean, hau berdin 0 egiten badugu, eta eskatzen baduzuete, ikusiko duzuete balio dela bi. Bi bider 0,5 bat, batken bat 0. Beraz, segunduetan jartzen dugu, segundu bat, bi segundu, eta dakigu, bi segundu igaro direnean, beren balioa 0 izango dela. Beraz, lortu dugu, bigarren puntua. Bi puntu ditugunean, zuzenean egin bar duguna, da, lotzen ditugu bi puntu horiek erregela batekin edo daukasuenarekin, eta bi puntu horiek lotzerakoan, hau bezalako zuzena lortuko genuke, jarriko dugu betonekin, hau bezalako zuzena lortuko genuke, eta hori da gure eremu magnetikoaren, zuzenaren ekuazioa, eta hau ez dut jartzen parentesite, ez daukarako inolako menpekotasunik denborarekin. Hau egin dugu A atala. B atalak esaten digu, gure arilla birakasiko dela, eta nola hasiko da biraka? Bueno, eremu magnetikoarekin perpendikularra den ardatz batekiko. Eremu magnetikoa ona badoa, perpendikularra den ardatza hau izango da, eta honekiko birakasten bada, hasieran horrela dago, gero horrela eta gero horrela. Eta ikusten dugunez, angelua 0 gradutan naiz eta hasi, angelu hori aldatuko da, 80 gradutera pasatuko da, eta gero jarraituko du birak emoten. Beraz, angelua aldatuko da. Gaina esaten digute, biraketa horren abiadura angeluarra, omega, balio duela 10 radian. Eta zelan erlazionatzen dugu angelua abiadura angeluarrarekin? Horrela. Angelua balio du abiadura angeluarra biderte. Hau da, erabiliko dugun ideia Faradayren legea garatzeko. Beraz, Faradayren legea erabiltzen dugunean, balio diguna kalkulatzeko zein den indar elektroragilea, batzuetan aldatzen da eremu magnetikoa, beste batzuetan azalera, eta beste batzuetan bien arteko angelua. Hirugarren kasu horretan gaude. Abiadura angeluar honek egiten duena da, 0tik hasten den angelu bat aldatuz joan beste balio batzuetara heldu arte. Eta orduan, nola hau daukagun, ikusiko dugu zelan geratuko den gure indar elektroragilea. Lehenengo urratsa da fluxu magnetikoa kalkulatzea. Kasuetan da eremu magnetikoa bidera salera, eta hemen kosinuteta agertzen zaigu. Aurreko ariketa guztietan, angelua 0 zenez, hau joan egiten zen. Baina hemen, angelua ez da konstante izango, ez da beti izango 0. Ikusi dugunez, 0tik hasi eta beste balio batzuetatik pasatuko da. Beraz, menpekotasun temporala, hau da, terekiko menpekotasuna angelunetan dago, horregatik jartzen dugu B eta S terik gabe, hauek konstanteak direlako, eta aldatzen dena denborarekin da angelu hau. Beraz, hau horrela jartzen dugu. Jartzen dugu fluxu magnetikoaren derivatua. Jartzen dugu fluxu magnetikoan lehen idatzi duguna. Fijatzen bazarete, eremua eta azalera kasunetan konstanteak dira, ez dute menpekotasunik denborarekin, beraz, kanpora ateratzen ditugu. Eta derivatu bar duguna, terekiko da kosinu titata. Vale, lehen esan dugu titaren menpekotasuna denborarekin dela omega t. Beraz, eskenean egin bar dugun derivatua da derivatu kosinu tita jarri beran, omega t. Eta kosinu omega t-ren derivatua, goratzen gozue, kosinu f isaren derivatua da f isa prima bider minusinu f isa. Hortaz, omega hau izango da f prima isa zergaitik. Omega t-ren derivatua delako omega. Hau da, kanpoan ateratzen dela. Eta minusinu f isa izango da minusinu omega t. Hau guztia da honen derivatua. Osa, hau da, hau. Beraz, b bider s, eta hemen daukaguna, hau guztia izango da hemen daukaguna. Bai? Beraz, hau izango da gure derivatua, baina gure interesatzen zaiguna da kalkulatzea indar elektroragile induzitua. Beraz, indar elektroragilea izango da honen negatiboa. Hemengo negatiboa positibo bihurtzen zaigu. B balio du bat, azalera 10 ber minus 3 lehen kalkulatu dugulako metro karratuetan, eta omega balio du 10, ariketak ematen digulako hemen, omega bidera konstantea 10 radian segunduko, bale? Bale, baten batek esan zeken, Ibon, zergaitik lehenengoan egin duzu n-erekin eta bigarrenean ez. Eta erantzuna da, ahaztu dudalako. Beraz, hemen n agertu bar da, n, hemen agertzen da n kanpora doa, n, eta beraz, hemen jarri daukagu 50. Eta orain bai, kalkulatu dezakegu zein den indar elektroragilearen adierazpena. Beraz, hau biderkatzerakoan jartzen dugu 0,5 sinu amarte izango da indar elektroeragilearen
adierazpena. Eta esaten digute zein izango den bere balore maksimoa. Sinu bat daukagu hemen, sinuaren balore maksimoa zein da bat. Beraz, bat bider 0,5, epsilon maksimoa izango da 0,5 volt. Eta hori izango da gure bigarren galderari erantzuna, eta honela ariketa bukatutzat emango dio.